Geografia eta Historian lizentziatua, ondare arkeologikoaren defendatzaile sutsua da. Iragana ezagutzeko grinari jarraituz, aztarnategietako lana maite du. Hainbat arkeologia lan zuzendu ditu, besteak beste Amaiur Gazteluko indusketak. 2022an Irulegiko eskuak iraultza ekarri zuen maila zientifikoan, hizkuntzalaritza eta epigrafia paleohispanikoa ere goitik behera aldatuz. Aurkikuntza Nafarroako Museoan ikusgai jarriko dute 2024garren urtetik aurrera. Bertan Aranzadi Zientzia Elkarteko idazkari den Juantxo Agirrerekin solasten dugu. Juantxo, zer moduz? Ongi. Juantxo, arkeologiak beti erakarri zaitu? Ba, txikitatik, goratzen naiz Tolosako eskolapiotan ikasi nuen, eta EGB-ko 7. mailan eskatu ziguten, zu handia egiten zarenean, ze izan nahi duzu? Eta nik idatzi nuen, ni arkeologoa eta edo geologoa. Eta nere klasekide gehiene jartzen zuten, ba, futbolista, astronauta eta holako gauzak eta ni izan nintzen ikasgelako bakarra, arkeologoa izan nahi zuela. Eta arkeologo baten bizitza egunerokoa nolakoa da? Ba, arkeologiak badu halako xarma ederra, nun etxean lan egiten duzu ordenagailuaren aurrean ordu haunitz, baina beti baduzu urtean zehar garai bat, ba, mendian lan egiteko. Arkeologo baten lana beti ikusten dugu, esnatuko bazulo batean, edo ermita baten ondoan, edo gaztelu baten inguruan, eta hor daudela egun osoa lanean, atxurrakin eta lurra arakatzen. Hori izaten da, arkeologoek gehien maite dutena, ez da, goizean igo aztarnategira eta han pasa 8 ordu, hamaiketako txiki bat eman, eta 15 minutu ordu erdikoa, bokata bat jan, eta gero jarraitu lanean, ba, eguzkia joan arte. Aranzadik zer eskaintzen dio gizarteari? Ba, Aranzadik eskaintzen dio gizarteari zientzia. Eta zientzia da egia ezagutzeko. Eta egia ezagutzen badugu, ba, gizartea libreagoa egiten da. Aranzadik eskaintzen dio gizarteari gure hegaztiak, Europako iparraldetik etortzen direnak, zenbat diren, ze ibilbidea daukaten, beraien ekosistemak, edo gure Pirinioetako mendi hegaletan dauden landareak nolakoak diren, ze arazoak dituzten, edo kobazuloetan, lezetan dauden misterioak ezagutzea, edo baita ere giza eskubideetan, Nafarroan hainbertze desagertu egon zirela frankismoaren ondorioz nun dauden bilaketa horretan egia eskaintzen diogu gizarteari, gure iraganaren eta gaurko naturaren egia, modu independiente batean. Eta zein esango zenuke izan dela Arantzadik lortutako aurkikuntzarik garrantzitsuena? Arkeologikoki? Bai, hori da. Ba, hoi galdera, hoi galdera. Zeta 2021an aurkitutako Irulegiko eskuak, ba, jarri du maila hain altua, zeta gure hizkuntzarekin lotutako aurkikuntza bada, hizkuntzaren soinuarekin, historia sortzen da idazkerarekin, eskriturarekin sortzen da historia. Eta euskararekin lotutako idatzi zaharrenetakoa, hauxe da Irulegiko eskua. Baina ez ditut ahaztu nahi, gure aurreko belaunaldiek egin zituzten aurkikuntzak, Ekaingo kobazuloan paleolito garaiko izugarrizko zaldi ederra daude hor margatuak, edo Altxerrin,. Bisonte erraldoi bat, edo Oiartzungo Dorren izeneko kobazuloan, horrelako hezur txiki batean, hegazti baten hezur txiki batean, dana apainduta duela 12.000 urte, edo aurkitutako Euskal Herrian giza aztarna zaharrena Leze Txikiko Karbian. Baino bai, Irulegi bizi izan dut, eta nik hoxe goraipatzen dut momentu hontan. Nola bizi zenuten Irulegiko indusketak? Irulegiko indusketa bizi izan dugu ohiko metodologia zientifikoarekin. 2007an hasi ginen, Arangurengo herriak deitu zuelako Aranzadiri deitu zion. Lehenengo poz handia nola atera zan mendi txontxor harretatik erdiaroko gaztelua. Lau dorre borobilak, erdiko dorre laukotua, arlosazko zolak, azaltzen zien, garai bateko metalezko tresnak, armak, gezipuntak. Eta gero ja, 2017tik honea, pixkanaka, pixkanaka, hasi ginen ja gazteen eskuetatik, ze eta oso importantea da Irulegin dagoen arkeologia taldea oso gaztea dala, Matxin Aiestaran zuzentzen du, eta pixkanaka lur azpian azaltzen ari ziren tresnak, metalezko piezak, zeramika zatitxuak, etxeen oinarriak, eta modu zientifiko batean ikusi dugu Irulegiko aurkikuntza. Eta kontziente al zineten Irulegiko eskuaren garrantziaz? Ba ez. Bagenekien, baskoien herriska hura erasotua izan zala, Kristo aurreko 75, 85 tarte horretan, Erromako gerra zibilen tartean, erre egin zuten hango herria. Eta azaltzen ziren material haunitz lur azpian. Eta horiek segitu poltsa batean, gorde bere kutxan, eta egun gutxitan ja Nafarroako gobernuko gordailuan, zaintzen zan, ezta? Eta material guzti horien tartean, bai ikusi nuen, ohiko bisita batean, bere poltsan sartuta, bere erreferentziarekin, hor zegoen metalezko objektu bat, bazuela halako forma bat, baino inork ez zuen asmatzen zer zan hura. Ze eta lur azpitik atea zan eta zegoen buztinez beterik. Ez ditugu pieza horiek bertan garbitzen. Zaintzen ditugu eta atera diren bezain pronto poltsa eta eramaten dugu zahar berrikuntzako laborategira eta hoi dago Nafarroako gobernuaren eskuetan. Eta prozesu horretan, 2022an, prozesu horretan, orduan, zaharberritzailea, Carmen Uxuek, hasi zan, ikusten, letraren bat, bertze letraren bat, pitxin bat, zerbait gehiago, taka, eta orduan ja, hor ja urduri jarri ginen, bai, arkeologo zuzendaria Matxin, baita ni, bere laguntzaile bezala, eta ja hor nolabait ere ohartu ginen geundela aurkikuntza zientifiko erraldoi baten aurrean. Hor ja zirrara, emozioa, eta prozesu horretan gertutik eguneroko bizitzan geunden, a ber ze gertatzen da, zer aurkitu dute gaur, astero bazegoen berri bat, berri pozgarri bat, eta gordetzen genuen gure barnean, ze eta ezin genuen hori gizarteratu. Eta Irulegiko eta Amaiurko kasuetan, jakin duzue, bizilagunek zer jaten zuten, nolakoa zen haien egunerokoa, lanbideak, nola da posible hori jakitea? Irulegiko kasuan, herriska hori erre egin zuten, eta bertakoak alde egin zuten korrika. Beraien eguneroko tresnak bertan utzi zituzten. Lapikoa sutegi ondoan zegoela, hor dago dana puskatuta, eta aldamenean ikatzak. Nolabait ere dana kongelatuta zegoen hor. Eta adibidez, etxeen adobeetan, etxeen paretetan badaude, buztinez eta Lastoz egindako bloke batzuk, horietan ikusten dira baita ere garia leherreak edo garaiko landaren aztarnatxoak, orduan badakigu, ai ba, zen nolako gariale espezieak zeuden eta abar. Eta adibidez, Amaiurko Erdi Aroko gazteluan, bertako soldaduek jaten zituzten animalien hezurrak nonbaiten beti botatzen zituzten bazterretan eta aurkitzen genituen, hezur horiek nola mozten zituzten, eta eguneroko labanak eta eguneroko tresnak, inguruan azaldu direlako, eta horien bitartez badakigu, hemen sutegia zegoela, hemen biltegi bat, hemen behitegia. Eta zientzia beti elikatu da diru laguntzez, boluntarioak, ikasleak. Leku hauek ezagutuko genituzke pertsona hauen laguntzarik gabe? Ba ez, ez, guztiz beharrezkoa izan da. Aurkikuntza guzti hauen atzetik badago herri gogo bat. Amaiurko herri ttipiak nahi zuela jakin zer zegoen bere mendi muinu hartan. Eta Arangurengo herriak jakin nahi zuen bere Irulegiko mendi kaskoan zer nolako gaztelua zegoen. Beraien kuriosidadengatik, beraien gogoengatik, zientzilariak area joan ginen. Arkeologoak area joan ginen, beraiek deitu gintuztelako. Hoi da lehenengoa, zientziaren oinarrian kuriosidadea dago. Nafarroa erkidego erakargarria da arkeologoentzat? Ba, izugarria Nafarroa da paradisu bat, batez ere Nafarroaren ekosistema, Nafarroa, gari zoro ederrak ditu, errekak, ura, mendilarreak, garaiko, antzinaroko gizarteentzat lur ezin oparoagoa. Bai, goi paleolitoan, hotzaldi handi haietan, Nafarroaren aztarnategi onenak daude itsasoaldeare begira, Urdazubin, Areiz Bailarra, eta euskal kostaldean, paleolito garaiko, Magdalena aldikoa, Auriñak aldean, hotzaldia zeudenean garai hartako ehiztariak joaten ziren kostalderaz eta ez zan hain hotza. Baina gero brontze garaian, trikuharrien garaian, burdinaroko garaia, neolito garaian, nekazaritza, artzantza sortzen danean, Nafarroa, lurralde oso oparoa da arkeologia inguruan. Beti esaten dugu gizakia beti gora, begiratu duela, izarretara, ilargira, behera baita begiratu du beti, edo ez? Jose Miguel Barandiaranek erraten zuen, Euskaldunok, sinisten genuela lur azpian bazegoela beste mundu bat. Baina egia da, ja trikuharriaren garaitik badakigu, Artaxoako trikuharriak edo Agurain ingurukoak badaukatela orientazio bat eguzkia nundik ateratzen dan. Eta are begira, edo baita ere, gure lehenengo eliza erromanikoetan, nekropolietan, hildako guztia daude, eguzkiari begira. Hortik ateratzen da argia eta gu argiari begira daude. Iluntasunean beldurra, horri, gibelean utzi behar dugu. Eta orain euskaraz solasean ari gara, arkeologiak ere euskararen historia finkatzeko balio du, ezta? Ba, dudik ez, badakigu ja 19. mendetik eta 20. mende hasieran ere bai, azaltzen ziela, Pirinioaren iparraldean eta Pirinioaren hegoaldean, hainbat harri, hemen ikusten ditugun modukoak, Nafarroako museo honetan adibide ezin politagoa daude, eta bertan ja erromatarrek ekarri ziguten, moda bat. Baten bat hiltzen bada edo jainkoari eskaintzen badio zerbait, harrizko harri batean idatziko du zerbait. Jainkoari edo hildakoari, eta orduan latinez idazten zuten guztia. Baina tartean jainkoen izenak euskaraz, edo pertsonen izenak euskaraz. Eta horiek dira gure hizkuntzarekin lotutako lekuko zaharrenak. Oain, Eguneroko bizitzan lotutako lekuko bat, eta ja testo txiki batekin metalez eta latinez idatzita ez dagoen bat, hoi izan da Irulegiko eskua. Ba, Juantxo Agirre Mauleon, mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Mila esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.